asko izan ere poesian murgiltzeko aukera izan dut. Transtromer ez nuen ezagutzen, orain gehiago, eta asko gustatu zait, Transtromerren poesia. Suedieraz idatzi zuen, nik euskeraz eman dut, euskeratu egin dut, eta hor zubi hizkuntza batzuk erabili ditut. Ingelesa eta frantsesa. Ingeleseko alea Transtromerrek berak verifikatua da, beraz, fidatzeko itzulpenak ziren. Eta gero, izan dut, Xeberek esan duen bezala, suediera hizkuntza duen Xilapistron, ikusten nuenean, hizkuntzak bat ez etozela, korapiloak nituenean eta baliagarri izan da. Orduan, zer gertatzen da itzulpenekin? Bi euskaldunek poema berbera itzuliko balute, poema desberdinak erakulitzateke da, pentsa hizkuntza desberdina denean, ingelesa eta frantsesa eta batzuetan etzetu zen bat. Eta orduan lehendabizi poema ulertu egin behar da, lehenengo helburua da poema ulertzez esan nahi duen. Eta barrutik edo esentzia hori hartzea. Eta gero, gure tresna euskera da, euskerak dituen sekretuak, euskerak dituen bideak, hor harakatu dut bateko ahalik eta fidelena autorearekin, baina euskaldun belarri batentzat idatzi dut. Iparrorratza izan da euskaldun batek irakurriko dira liburu hori, ez? Orduan, Transtromerren esentzia guztia eta berarekin fidela izan nahian, baina kontuan izanik irakurlea euskaldun.